Kaixo, nire izena Pausoka da eta beste pertsona batzuk laguntzeko eta Bilboko auzoetan murgiltzeko helburuarekin bizitegiko erabiltzaileek sortu ninduten. Nire lana ez da batere erraza, baina oso betegarria da niretzat. Egun batean, nire sortzaileek amets egitearazi ninduten. Nire etorkizuna hemendik urte batzuetara nolako izango den imaginatzeko. Hauxe izan zen nire ametsa. Hasieran, beso indartsu batzuk nituela imaginatu nuen. Horrela, entitatea eta egonkortasunaren indarrak gogora eusteko. Hori behin lortuta, pertsonak laguntzeko sortu baninduten, kolaboratzeko kauza gehiago beharko nituzkela pentsatu nuen. Horregatik, pertsona ezberdin eta beharri izan ezberdinak niregana laguntza eske hurbiltzen zirela imaginatu nuen. Bilboko auzo ezberdinetan murgilduta nagoenez, asko gustatuko litzaidake urte batzu barru Bilboko auzo guztiak batzea. Denon artean elkarrekin lan komunitarioa egiteko. Honetaz gain, pertsona ezberdinen esperientziek asko irakatsiko nindutela bururatu zitzaidan. Horretarako nire sortzaileek Bilboko auzo ezberdinentzako pertsonekin batuz, denon artean nire funtzioiak hobetzeko. Orain dela gutxi, nerabeekin adikzioen arloan sentsibilizazio eta prebentzio lana egiten hasi naiz. Eta etorkizunean, ikastetxe ezberdinetan, sentsibilizazio hitzaldiak ematen ikusten dut nire buruan. Ametsaren bukaeran, nire lanarako egiten dudan esfortzu guztia eskertzen nindutela eta Bilboko auzokideen artean behar bezalako garrantzia ematen nindutela amestu nuen. Esnatu nintzenean, konturatu nintzen ez dela gauza zaila nire ametsak egia bihurtzea. Nire diseinua aurrera eramateko, zu bezalako pertsona gehiago besterik ez dut behar. Animatzen zara nire diseinua hobetzen? Etor zaitez, Uribarri eguneko zentrua ezagutzera. Bilboko Uribarri 1 kalean, ostegunero 11:30 ordu batera arte. Niri eta bereziki nire diseinatzaileei asko postuko litzaiguke zure bisita.